Egun on guztioi eta mila esker gaurko egunean landako gune honetara etortzeagatik. Eskerrak gerturatu diren instituzioetako ordezkari eta babesleei, Eusko Jaurlaritzako, Bizkaiko Foru Aldundiko eta Durangoko udaleko ordezkariei, eta Gipuzko eta Arabako Foru Aldundiko eta Nafarroako gobernuko ordezkariei, baita ere azokako babesleei, BBK, EITB, Eroski, Euskaltel eta Konfekopi, eskerrak eman nahi dizkietera berean, antolakuntzan diharduten guneetako arduradunei, gurekin elkarlanean aritzen den Euskal Kultur Erakundeari, musika bulegoari, Gerede Elkarteko lantaldekoei eta zelanez, azokan hasieratik amaierara bidelagun izaten zaituztegun kazetari guztioi. Eskerrik asko da hori. Gero eta gutxiago falta da espazio handia goraino beteta ikusteko, kultura adierazpen ezberdinek erakarritako milaka bizitariri harrera beroa egingo diegu aurten ere. Beso zabalik hartuko ditugu abenduaren 5-tik 8 Durangoko azokan. Adierazi nahi dizuegu, egitasmoa antolatzen dugun kide eta eragileok martxan gaudela, hori horrela izan dadin. Mobil bat joka daukazue. Buru belarri gabiltza 60. edizioa prestatzeko lanetan, eta egia esan hutsune handi bat nabari dugula aitortu behar dizuegu. Gure artean behar luke Izaskun Elakuriaga Bustintzak prentsaurreko hau antolatzen. Azokara begira egitaraua osatzen, eragile eta sortzaileekin harremanak egiten eta bar. Badakizuenez, uztailean joan zitzaigun eta sarrerako hitzak Izaskun zeuretzako izatea gura genuen. Aurtengo edizio honetan, 20 urtez Geredega elkartean euskal kultura sustatzeko eginiko lana gogoratu eta aitortuko dizugu. Ikusi ahalko zenuten bezala, aurtengo proposamen bisuala eta mezua aurkeztera gatoz. Baina lehenengo herri erakundetako ordezkariei hitza emango diegu. Satoz mesedez, Mireia Elkoro Iribe, Durangoko alkatea. Eskerrik asko Beñat, egunon guztioi, agintari, babesle, sortzaile komunikabide eta agertu zareten guztioi, eskerrik asko tortziarren, egunon, eta ondo etorriak Durangora. Guztiz bat egiten dut Beñatekin, Izaskun faltan botako dugu danok, faltan botatzen dugu dagoeneko dagonok, eta berarentzat bai, mezu hau. Gaur landako gune honetan batu gara urtero lez, Durangoko azokaren edizio berri bat aurkezteko. Oraingoan zenbaki borobila, 60. edizioa. Nork esango euskun orain dela 60 urte, lehenengo azoka antolatu zanean, egun euskal kulturaren bihotza izango zanik. Lehenengo azoka harek, Euskal Herriko liburugintza eta diskogintzaren ekoizpena ezagutzera emoteaz gain, zozer berezia sortzea ekarri eban. Gure sorkuntza eta gure nortasunaren adierazpena, gure historiaren kabia eta gure etorkizunerako zubia. Eta gaur, 60 urte geroago, hemen gagoz Durango eta Durangoko azoka horri zentzuna eta aitortza emoten. Durango euskal kulturan sinisten dauen herria da. Urte askotan zehar, kulturaren aldeko apustu sendoa egin dauen herria da. Eta Durangoko azoka horren lekukorik onena da. Hemen, urte guzti hauetan, sentio izan gara euskal sorkuntzaren indarra, euskal kulturaren ideiak eta pasioa elikatzen dauen herria. Hemen, Durangon, urteak pasa ahala, euskal kulturaren bultzatzaile eta iraultzaile bihurtu gara. Eta duela 60 urte, gutxi batzuk hasitako eta ondoren beste askok jarraitutako ibilbide, esfortzu, lan eta apustu ausartorri esker, egungo Durangoko azoka kultura zabaltzeko gune bat baino askoz gehiago da. Gure herriaren sentimentua, nortasuna eta ilusioa batu, zabaldu eta biderkatzen dauen topagune garrantzitsua da. Benetan harro sentitzeko modukoa. Baina ez gara konformatzen.
ezin gara konformatu. Orain dela 60 urte guzti hau amestu ebenei sorde utziagulako. Zorionez, Durangoko azokak urte guzti hauetan ondo erakutsi dau, denbora eta behar barrietara egokitzeko daukan ahalmena. Izan be, geroz eta ingurune barritzaileagoak sortzen dauz. Eta hori da, etorkizun arrakastatsu baterako bidea. Horregatik, 60. edizio honetan, horitzapenak eta aitortzak leku garrantzitsua izan behar badabe, bai, baina baita etorkizuna sortzeko eta erronka barriei aurre egiteko irtenbide, ideia eta modu barritzaileek be. Iragana eta etorkizuna helburu jakin batekin, gure kultura, gure hizkuntza eta gure sormena indartu eta bultzatzea. Eta helburu horren inguruan, profesionalez eta artistez gain, azoka hau herritarron topagunea da. Gure seme-alaben, gure aitite amamen eta gure belaunaldien arteko alkartrukea, euskaraz eta euskararen alde. Azoka honek gure herritarren sentimentuak, kezkak, ilusioak eta ametsak batzen dauz. Hori da azken finean Durangoko azokaren altxorrik preziatuena. Baina badago beste gauza garrantzitsu bat, azpimarratu gura dodana gaur. Alkarlana. Guzti hauetan posible izango Gerediaga elkartearen hasierako eta urte guzti hauetako bultzada barik, hori inork ez dau zalantzan jartzen, oso argi daukagu. Eta etzan posible izango hemen gagozan erakunde guztion babes eta laguntza barik, ez da sortzaileen eta herritarren parte hartze barik. Beraz, eskerrik asko bihotz-bihotzez Durangoko azokaren antolatzaileei, noski Gerediaga elkarteari, erakunde, sortzaile, babesle, parte hartzaile, eta azoka hau posible egiten dozuen guztiei. Guztion artean Durangoko azoka euskaltzale eta kulturazaleen topagunerik garrantzitsuena bihurtu dagu. Alkarregaz bihurtu daigun orain, Durango hiri osoa kulturaren plaza. Ederra izan dalila 60. Durangoko azoka eta eskerrik asko guztiei. Eskerrik asko Mireia, Isak Amezaga gonbidatuko dugu, Bizkaiko Foru Aldundiko euskara zuzendaria. Durangoko alkate Andrea, Gerediagako elkarteko kideak eta lagunak, Eusko Jaurlaritzako kultura sailburu ordea, Aldundietako ordezkariak, Nafarroako gobernua, iruditegiaren egilea, azokaguneen ordezkaritza, babesleak, edabideak, lagunok, egunon guztioi. Durangoko azokaren 60. urteurrena. Urte hau ospatzeko privilegioa daukagu gaur. Gerediaga elkarteak euskal kulturarekiko daukan dedikazioari, lanari eta konpromisoria esker. 60 urteko ibilbideak askotarako emoten dau. Posak bai ardurak eta momentu ilunak bereziren faltako. Urte honetan egin eta lortudan guztia gogoan izan da, Bizkaiko Foru Aldundiaren asmoa da aurrerantzean be zuen erronketan bidelagun izatea. Izan be, helburu partekatuak daukaguz eta lehentasunen artean gure kulturea, nortasuna eta sustraiak babestea eta bultzatzea dagoz. Hau da, inor zein ezer gutxietzi barik geurea danari garrantzia emotea. Eta horretan gabiltz buru belarri, egungo egoerara egokitu eta gure hizkuntzari merezi du dauan bultzada emon gurean. Era berean, zuek be testu inguru aldakor horreri aurre egiteko gidalerro barriak zehaztu eta indartu dozuez. Hortaz, esan leikegu, gure kultureak eta sormenak aparteko osasuna daukala. Euskal Herrian, euskal sortzaileak gero eta ezagunagoak dira, benetako erreferenteak. Gure mugetatik kanpo be, nazioarteko saria jartzen dabez, eta gero eta pertsona gehiago dira gure hizkuntzaz eta kultura adierazpenez maitemintzen diranak. Beraz, argi daukagu euskereak etorkizuna daukala eta alkar bizitzarako tresna sano baliokoa dala. Durangoko azokaren eragina funtseskoa izan da eta izango da, izakera partekatu horreri sendo eusteko. Eta amaitu aurretik, izen batzuk ekarri gure neukez aurrera. Batetik, Nerea Mujikak azken 22 urteetan egin dauan lana goraipatu. Eskerrik asko guztiagaitik, eta gotzon gutxienez
antzeko ibilbidea egiteko osasuna eta sortea opa dutzuegu. Eta bestetik, esan da baia, komuta berezia Izaskun Ellakuria Gasanagaitik, ze Izaskunlako pertsona onak eta langileak beharrezkoak dira azokaren moduko proiektuak amesteko eta egiteko. Eskerrik asko beraz, zorionak eta segidu daigun alkarregaz lanean kulturgiltzaren alde. Eskerrik asko Izak, eta orain Andoni Iturbe, Eusko Jaurlaritzako Kultura Sailburu ordea, gonbidatuko dugu, Andoni. Egunon guztioi, hasi baino lehen zure hitzekin bat egiten dut, eta Izaskun be faltan botako danok nik uste. Egunon guztioi, egunon erakundetako ordezkariok, egunon be babesleak, egunon gazetariok, beti esaten dugu zuen lana, oso importantea dela kulturari ere oihartzuna emoteko gizarte honetan eta pertsonenara heltzeko. Honantzan entorrela, buruan naukan italiar batekin kongreso baten eukitako solasaldi bat. Eta berak esaten zidan, Andoni, gizarte baten bizitasuna ere neurtzen da kultur jarduerak zenolako importantzian dauka gizarte honetan. Eta horrekin pentsetan, pasadan hastien Euskadiko literatur sariak aurkeztu genituen, 7 saridunak, geure arratzaldean Artiunen gure artea atzaldeko sairetan sariak ere banatuko dira, geur azokan gaude, bada bizitasuna gure gizartean. Eta honetara ekartzen dut kulturako euskal behatokiak emandako datu bat, 2020 urtean 20.000 baino kultur jarduerak egon ziren EAN Euskadin. Bada zifra bat kontuan hartzeko. Baina hori datua importante izan da, eta aztertzeko datu bat izan da, Euskadik, edo behintzat Eusko Jaurlaritzan helburua da, erreferenteak diren proiektuak lerrokatzea eta indartzea. Eta indartzea bai Euskadin, eta indartzea ere Euskadi global moduan munduan. Eta azoka guretzako referente eta proiektu estrategiko bat da. 60 urte, bete ditu. Eta gu daukagu erantzunkizun bat. Guk esaten dugunean da guk. Danok erantzunkizun bat daukagu transmisio honetan, ez? Gure horretik beste kudeatzaile batzuk egongo ziren, beste presidente batzuk, beste alkate bat, beste aldundian beste ordezkari bat, nire tokian beste bat, eta euren kezkak suposatzen du batzuk izango zirela, edo berdinak. Ez dakit, suposatzen du desberdinak zirela, zegoerak asko aldatu dira, ez? Gaur askoz be harinago gabiltza danok, erantzunak askoz be azkarrago nahi ditugu, baina gure erronkak hor ditugu, ez? Eta gure erronkak, nik behintzat, transmisioan ikusten dut lan oso sakona egin behar dugula. Gauza bada zelan egiten dugun, ez? Egonkortu proiektuak, eta zuk Mireia aipatu duzu elkarlana, funtsezkoa da, eta ikusten badugu hemen, agertzen diren ikurrak, gauza bat niretzako oso importantea da, eta bai ematen du identifikatzen garela proiektu honekin. Gaude arlo pribatuko erakundeak, arlo publikoko erakundeak, baina badaude ere arlo pribatuko erakundeak. Beraz, hor badago topagune bat. Eta azoka bada merkatu azoka importante bat idazleentzat, editorentzat, ilustratzaileentzat, artistentzat, baina gizarteari bideratutuko proiektu esan behar da. Ostantzen, interesgarria espadu egiten proiektu hau, edo gizartek espadu ikusten proiektu hau interesa duela, bertan bera geratuko da, horrela izango da. Beraz, bukatzera noa. Fernández Armestok dauka liburu bat, Un pie en el río, eta niretzako dakar zieta oso inspiratzailea da eguneroko lanean. Eta esaten du, eta erderaz esango dut, liburua erderaz idatzita dago, edo nik irakurronen. La herramienta más importante que tiene el ser humano es su imaginación, porque nos facilita y tiene la capacidad de recordar y de proyectar. Eta nizo da azokak badaukala gaitasun hori. Nondik gatozen, 60 urte, nun gauden, eta nore joateko aukera dugun. Eta beste azken zita bat hau Terry Eagletone da, kultura hitz egiten duenean. Mundu zoro honetan, batzutan oso txikiak sentitzen gara.
Eta Euskadire begira, biztanle munduan oso herri txikia gara, baina berean oso handia, konektatuta egon behar gara globalidade horretan. Baina berak esaten zuen, lo anecdótico no necesariamente carece de interés y de valor. Gu eskara anekdotikoak, balore daukagu eta interesa gara. Interesa dugu gizartearentzat, artistentzat, sortzailentzat. Bueno, Gerediagak egindako lanari, nire aitortza osoa eta eskua zabalik erronka hoiei aurre egiteko. Eskerrik asko eta egun ona izan. Eskerrik asko, zuen hitz eta babesagatik. Orain Gerediaga elkartearen izenean 60. edizioaren lehenengo zertzeladak ematea dagokigu. Aurretik ordea, bizi dugun testu inguruari erreparatzea ezinbestekoa egiten zaigu. Ez da erraza jaialdi bat antolatzea munduan samina edatzen ari den aldi honetan. Kultura erdigunean jartzea inoiz baino beharrezkoagoa den arren. Hori dela eta, aurtengo Durangoko azokan ere, presente izango dugu Palestinako herria. Bai prestaketan, bai azokako egunetan, genozidioa salatzeko eta behin betirako gelditzeko deia luzatuko dugu. Ezin dugu Palestina bakarrik utzi. Kultura kritikari eta irudimenari ateak irekitzea ere badenez, gure ekimenak balio dezala mundu justuago eta gizatiarrago baten aldeko bidean elkartzeko. Gurera etorriz, iazko azokan nabarmendu genuen, sorkuntza aberatsa dugula gure herrian, baina hartzaileak behar dituela duintasunez aurrera egin dezan. Gure deiari erantzun bikaina eman zioten Durangoko azokara gerturatu ziren milaka bizitarik, kulturari arnasa emanez. Baina kulturak bezala, euskarak berak ere hiztunen arnasa behar du. Euskararen normalizazio eta biziberritze prozesua moteldu eta euskal hiztun komunitatea larrialdi linguistikoan den honetan, euskararen pizkunde berri baterako adostasun soziala landu dezagun. Orain 60 urte piztutako sua, eskurik esku ekarri du Durangoko azokak gaur arte, balio dezala zu horrek, eta zu horren beroak, haren inguruan batu gaitezen eta aldatu dezagun guztion artean euskarak bizi duen larrialdi egoera. 60 urteko ibilbidea osatuko dugu aurten. 6 hamarkadako proiektua da hau. Euskal Herrian kulturak izan dituen garaian garaiko premiei erantzuten asmatu duena, urtero apur bat hobetuz. Urte horren seinalatu honetan ere, ospakizun handietan indarra galdu ordez, onaino ekarri gaituen egiteko moduari eutzi eta berrikuntza batzuk txertatuko dizkiogu azokari. Egokitzen eta hobetzen jarraitzeko asmoarekin. Datorren hilean emango dizkizuegu berrikuntza horien inguruko xehetasunak, erabat finkatuta dauzkagunean. Gaur azokako leloaren inguruan hartu dugun bidearen berri emango dizuegu. Euskal Liburu eta Disko azoka zenak Durangoko azoka izena hartu zuen orain dela 10 urte. Azokak izandako berrikuntzen eta garapenaren ondorioz. Izanarekin batera, izena ere aldatu egin genuen. 10 urteotan, da markari urtero lelo berri batek lagundu dio, kulturaren jaialdi bilakatu den egitasmo ederrau iragartzeko. Urtero lelo berri bat plazadatzeak ordea egin du bere bidea. Da markak heldutasuna eskuratu du eta uste dugunea dela geure burua izendatuko duen lerroburu bat hartzeko. Aurrerantzean lerroburu hori kulturaren jaialdia izango da. Da kulturaren jaialdia. Durangoko azoka kulturaren jaialdia da, adierazpide eta formatu artistiko asko batzen dituelako. Literatura, musika, zinea, antzerkia, azoka, zuzeneko aurkezpenak, solasaldiak. Euskerazko eta tokiko sorkuntza, artistak eta zaleak, ardatz eta protagonista harturik. Durangoko azoka kulturaren jaialdia da, kultur topaketa profesionala eta herrikoia delako, biak aldi berean eta maila berean uztartuta. Eta Euskal Herritar guztiei
bere nortasun kulturala bizitzeko, ospatzeko eta garatzeko aukera ematen dielako. Hori guztia gainera kultur eredu herritarrarekin egiten du. Kultur eragileek antolatuta, sektoreko profesionalekin elkarlanean eta erakunde publikoen laguntzarekin. Horrek guzti horrek egiten du Durangoko azoka kulturaren jaialdi. Aurrerantzean beraz, da kulturaren jaialdia izango gara. Irudigintzari dagokionez, hainbeste ertz dituen kulturaren jaialdi honen irudia sortzeko moduan ere aurrera egin gura izan dugu. Orain arte bezala, sortzaile batik kartel edo irudi bakar bat eskatu beharrean, iruditeri bat sortzeko enkargoa egitea erabaki dugu. Kartel batek mugatutako irudi batetik unibertso oso batera salto egiteko ambizioarekin. Aurten, Iratxe Reparaz artistak jaso du gonbite hori. Disiplina anitzeko arte zuzendaria da Reparaz. Publizitatea eta harreman publikoak ikasi zituen Euskal Herriko Unibertsitatean, arte zuzendaritzako masterra egin zuen Bartzelonan eta gaur egun diseinu grafikoko prestakuntzan jarraitzen du Elizaban. Orain Madrilen ari da lanean eta irizmin handia duten markentzat publizitate kanpainak garatzen ditu, baina Euskal Herriko hainbat proiektutan ere badiardu. 60. Durangoko azokarako sortu duen iruditeriaren bidez, urte guzti hauetan egindako bidea eta egiteko daukagun ibilbidea irudikatu nahi izan du. Iratxek berak azalduko digu inork baino hobeto eta hona etortzeko dei egingo diot. Iratxe, mesedez zurea da hitza. Kaixo, egunon. Dena zenbaki batekin hasi zen 60. Esan zidaten aurtengo Durangoko azokaren 60. edizioa zela. Eta lehenengo gauza, 61 marraztea izan zen. Eskuz, libreki, naturaltasunez. Eta marrazten ari nitzela, konturatu nitzen ez zela soilik zenbaki bat. Ibilbide bat zen, mugimendua zuen forma bat. Moldagarria eta hortik abiatu zen ideia osoa. Azoka bera ere hori da, ibilbide bat, egin duguna eta oraindik egiteko duguna. Ez da lerro zuzena, ez da forma itxia ere. Kurbatzen da, bihurguneak ditu eta aldatzen da. Horregatik erabaki genuen, aurten ez dago kartel bakarra, aurten kartel infinituak daude. Durangoko azoka ezin da irudi bakarrean sartu. Mugimendua da, kultura da, moldatzen da, eta horregatik kartelak infinituak dira. Azoka bizitzeko, ulertzeko eta sentitzeko modu infinituak daudelako. Kartel bakoitza 60 horren aldaera bat da. Lerroak bihurritu egiten dira, mugitu egiten dira, dantza egiten dute. Eta euskarak ere antzeko ibilbidea egiten du. Moldatu egin da, iraun egin du, berrasmatu egin da. Hizkuntza bizia da eta azoka ere bai. Kartelak infinituak dira. Durangoko azokak disiplina guztiak hartzen dituelako. Literatura, musika, antzerkia eta ilustrazioa besteak beste. Eta forma eta kolore guztietan. Horregatik kolore biziak erabili ditugu. Azoka jaialdi bat delako. Kultura ospatzeko lekua, gure izateko modua, gure iragana eta etorkizuna ospatzeko lekua. Teknikari dagokionez, ordenagailuz egin dut dena, baina eskuzko marrazketa bezala landuta. Eskuzko trazuak simulatuz, horregatik formak irregularrak dira. Ez da perfektua. Giza ukitua nahi nuen, mugimendua, prozesuan dagoen zerbait izateko, ez? Kartel bakoitzak aldatzen jarrai dezakeen zerbait izateko. Ideia pixkanak hartu zuen forma, 60 horren aurkikuntzatik abiatuta. Ez zen erabaki arrazionala izan, intuizio bat izan zen. Marrazteko keinu librean agertu zen zerbait, eta hortik koloreak, aldaerak, infinitutasunaren kontzeptua etorri zen. Azoka honek hori irudikatzen du. Sortzen jarraitzeko aukera, aldatzen jarraitzeko aukera, ospatzen jarraitzeko aukera, eta hori ez da kartel bakar batean sartzen.
Horregatik, aurten Durangoko azokak ez du kartel bat, guztiak ditu. Eskerrik asko.